Xabier Larrañaga naiz, Bergara Margoak eta Lurtekeko arduraduna Angel Barkerokin batera. Bergara Margoak 70. urte hamarkadan sortu zen pintura enpresa bada. Garai hartan industrian margolan zerbitzuak emote zian, bai industrian da bai eraikuntzan. 2010. urtean sortu ginen Lurtek, industri eta dekoraziorako solulan zerbitzuak eskaintzeko. Garai hartan esan genke Lurtekeko sorulanak enpresako zifra generalian 10% izan altziala, eta gaur da eguna 70% sorularetara dedikatzen gala. Gure zerbitzuak 3 taldetan agrupa ditugu, alde batetik LT Flor, pavimento industrialak, LT Green, hormigoi pulitze teknologikoa, eta LT Cret, pavimento akabera dekoratiboak. LT Flor, pavimento industrialetarako, hor eskaintzen ditugu industria generalerako resina bidezko pavimentuak, bai epoxia, poliuretanoak, aldi berian pavimento kirol sektorerako, pavimento deportibuak, eta partikular mailan izen lehike zerbitzuak emote ditugu eraikuntzan o garaje komunitarixotan da olako zerbitzuak. LT Green, hormigoi pulitze sistema azkenengo 10 urtietan industrian oso ondo onartua izan da, oso ekologikoa dielako sistemak, teknologikoak, gure sektorian industrializazioa dator, hori ikusten dugu badatorrela, urte honetan bilakaera kristona dago, eta hor gabiz buru belarri, oin robotizazioa dator, eta hori dana oso ondo lotuta dago sistema honekin. Azkenean iten duguna hormigoi bat, bai berrixe izen, o zahar berritze rehabilitazioko partian, hormigoia bera hartu, mekanizau, beste batzuk metala mekanizatzen daren bezala, prozesu baten bitartez eta diamante bidez mekanizau hormigoia eta bukatutako pavimentotzat lagatzen du. Bai industriarako eta bai eraikin publiko, denda, museo, olako lekuetarako. Eta azken idoko LT Cret, hor multzo hortan sartzeitugu pavimento dekoratiboak. Gehixen mikrozementua, mikromorterozko bai pareta, bai altzari eta baita sorulanak. Erronka bezala daukaguna da gure sektoriak dakarren industrializazioa, eta adibide gisa esan lehike pasau gala enpresa bat izatetik eskulana eskaintzen ginuana erremintxa, brotxa bezalako erremintxa batekin, eta pasagala robotizazioko o teknologiako makinarixia erabiltzera.